Asier Blas Mendoza naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta Ukrainako gatazka hiru panpindun matrioska bat bezala ikusten dut. Hasiera batetan, bazegoen gatazka bat Ukrainarren artean, pixka bat erabakitzeko Ukrainartasuna zertzen. Batzuentzako Europa Zentraleko nortasun bat zen, erabat bereiztua Errusiarengandik, eta beste batzuentzat ekialdeko eslaviarren anaitasun edo ahizpatasunaren parte bat zen. Gatazka hau geopolitizatu egin zen, eta parte batzuk alde batekoek, hau da, Europa Zentraleko nortasun bezala ikusten zutenek, mendebaldean bilatu zuten babesa, eta ekialdeko eslaviarren anaitasun edo ahizpatasunaren parte bezala ikusten zutenek, Errusiaren babesa ikusi zuten. Borroka urteetan indarrean egon zen, 2014ean estatu kolpe bat eman zenean Ukrainan, eta ordutik Errusiak anexionatu egin zuen Krimea, gerra zibil bat hasi zen, Errusiar parte hartzea egon zen ere gerra horretan, eta azkenik Errusiak 2022ko otsailaren 24ean inbaditu egin zuen. Hau da bigarren matrioska, nolabait ere Ukrainarren arteko gatazka desitxuratu egiten da Errusiarekin gatazka zabalago bat irekitzen denean. Eta behin inbasioa gertatu zela, orain daukaguna da nazioarteko gatazka bat ere bai, hirugarren matrioska izango litzatekena, gatazka hasieratik geopolitizatua zegoen, baina momentu hontan NATO eta Errusiaren arteko borroka desitxuratzen ari da, borroka honek desitxuratzen du momentu hontan aurreko bi panpin txikiak.